Afaldu eta gero, zer? Denborazkoak, aurretik, baino lehen, ondoren eta gero. Kaixo, adiskide, zer modu zaude? Gaur zereginak berrikusi eta arratsaldeko plana kontatuko duzu. Hauxe da nire plana. Gaur, lanetik irten eta gero, arropa erostera joango naiz. Baina erosketak egin aurretik lagun bati telefonoz deituko diot. Dendara joan baino lehen kafe bat hartuko dugu. Eta zuk zer egingo duzu lan egin ondoren? Bideo honetan Mikel eta Ane ordutegia berrikusten ari dira. Baina ordutegia osatu, Jonek osatuko du. Egunon, bikote. Ira, kontzentratuta zaudete biak, Zertan ari zarete? Gaurko ordutegia errepasatzen. Ba, apuntatu. Gaur iluntzeko 8etan gure pisuan afaria. Eta gero... Eta gero? Eta gero batek daki. Hori da, batek daki. Gertakari bat baino gehiago azaldu behar dugunean, gertakariak denboran ordenatzen ditugu. Gertakari nagusi baten aurretik gertatu den zerbaiti erreferentzia egiteko, denborazko egitura hauek erabiliko ditugu. Aurretik eta baino lehen. Eta gertakari nagusi baten ondoren gertatu denari erreferentzia egiteko, denborazko beste egitura hauek erabiliko ditugu. Ondoren eta gero. Honela osatzen ditugu denborazko esaldi horiek. Lehenik izena, ondoren aditza partizipioan eta amaitzeko denborazko egitura. Adibidez, lanetik irten eta gero arropa erostera joan behar dut. Edo lanetik irten ondoren arropa erostera joan behar dut. Beste adibide bat. Erosketak egin aurretik telefonoz deituko dizut. Edo erosketak egin baino lehen telefonoz deituko dizut. Aditza ez erabiltzeko aukera ere badugu aurretik eta ondoren denborazko egiturekin. Aditzik gabe honela osatzen dira esaldiak. Izena, noren kasuan, gehi aurretik edo ondoren denborazko egiturak. Adibidez, kafearen aurretik postrea hartuko dugu. Edo afariaren ondoren abestu egingo dugu. Eman orain baliokideak. Lanetik irten eta gero arropa erostera joan behar dut. Lanetik irten ondoren arropa erostera joan behar dut. Erosketak egin aurretik telefonoz deituko dizut. Erosketak egin baino lehen telefonoz deituko dizut. Eta kasu honetan, kafearen ondoren pastak aterako ditugu. Ala kafearen eta gero pastak aterako ditugu. Kafearen ondoren pastak aterako ditugu. Bi gertakari denboran ordenatzeko denborazko egiturak. Aurretik eta ondoren egiturekin aditza ez erabiltzeko aukera. Ondo izan, eta beste bat arte.